Krisiak gogor jo du Arratia eskualdea azken aldian. Sindikatuen esanetan 4 aldiz igo da langabezia Haranean. Bediako Alfus enpresako 16 langile izan dira kaleratze gutunak jasotzen azkenak. Langileen bi ordezkarik 21 egun daramate enpresan zarratuta eta plantilla osoa greba mugagabea egiten ari da herriko beste enpresa batean, Incoesan bezala. Incoesakoek gainera astebete daramate lantokiaren aurrean kanpatuta, soldatak erdiraino ere murrizteaz gain, euren lanpostuak Extremadurara eta Soriara eraman nahi dituztelako. En Arratia está nuestro empleo, nuestra vida. Euren bizitza Arratian dago eta Bediatik alde ez egiteko borrokatuko dute langileek. Horretarako deitu dute larun baterako manifestazioa. Arratiak bere etorkizuna defendatu behar du eta horretarako gaur egun mobilizazioa da bide bakarrak. Arratiaren etorkizuna dago jokoan.